Bueno, ba, konferentzio honekin, azkenean hemen daukagun espektatibek handina edo da, ba, hemen ematen dian sinergia guztiakin eta hemen ematen dian momentu mistiko eta espere indar batze honekin gure hemen ikan urrengo lau urtetarako erronketan eta borroketan ba, indartuta ateratzen. Eta usten dut, La Via Campesina mugimenduak azken urteetan hainbat espazio konkistatzea lortu duela, baita ere instituzio askotan, baserritarren eskubideekin ere Ginebran eta lana handia egiten ari da, eta orduan olako momentuak ez, eta elkar ikustea kontutan hartu bestela ola, jendea elkar ikustea eta elkarrekin esperientzia edukitzeko aukera la urtean behin duela, ez da olako konferentzi batean Via Campesina la urtetik behin egiten dituelako konferentzia hauek. Eta Euskal Herrira begira, guk ikusi genuen, bueno, proposatu zenetik hemen, hemen Bizkaian egitea konferentzia, guain dela lau urte izan zela, azuneko momentutik ikusi genuen erronka handi bazala, azkenian beste erakunde batzukin konparatuta gureak txikioa dialako, baserritarrak gutxio gehalako, baina aukera bikaina zala, ez? Azkenian Europar egoeran baserritar izatea, baserritar izaerako baserritar izatea, industrializ, modelo industrialetikan aparte dago baserritar izatea ez da erresa gaur egunean, eta azkenian olako konferentzio bate mundu mailako esperientzia guzti hauek hona ekartzeak azkenian guri bisibilizatzen eta hemen ere borroka berdinean dauden baserritarrak, gauden baserritarrak gaudela ikustarazen asko lagunduko zigula uste dugu. Ez da gure eskubide, gure defentsa guk azkenian elikagaiak izlea geha, elikagaiak ekoitzen nahi ditugu, iruditzen zaigulako elikadura osasuntsu bat mundu guztiaren, pertsona guztien eskubidea dela eta hori bermatzea tokatzen zaiola edozein herriri, ezta? Eta hortarako behar ditugula politikak, hortarako behar degula, hildo horretan dihozten politika behar ditugula, nekazaritza bat politika bat behar degula, elikadura politika bati lotua, herriak izan behar duelako azkenean ze elikadura nahi duen erabakitzeko eskubidearen jabe. Eta pixka bat hori gizarte, baina hori ezin degula, nolabait esateko gizartearen laguntzari gabe edo gizartearekin elkarlanean aritu gabe. Ulertzen dugu aldaketa sozialerako behar beharrezko dela gizarteko eragile guztien elkarlaguntza, ezta? Eta azkenean ikusten dut gaur goizean ere hemen hori simbolizatzea lortu degula eta guretzat hasieratikan aukera handia zan hau eta bueno, ba nik usten dut oraingoz behintzat oso ondo dituela.